Haupa denoi, lepolodia txizketan, eta hemen gira Pokemon Diamondeko random lokaren bigarren kapituluakin. Ja ikustu, bueno, aurreko kapituluko zea desberdina haukat, overlay desberdina, ze aurreko kapituluan zeun overlay ura zea zen, internetetik deskargatu nun, pertsona bat egindakoa zen, eta modifikatzeko desastre utza zen, geizki zegoen egin da foto zean, Photoshop edo nik GIMP erabiltzen dut, baina Photoshop bezalakoan desastre bat egin da zegoen, eta ezin duen asmatu modifikatzen. Gauzat egiten zenu bestiak borratzen zion zen, eta hau ikusten dezuten overlay hau, neuke egin dut, eta hor ikusten dituzte Pokemonak, Pidgey, Zumendi eta LOL. Eta maiakatu ditut, eta zazpira ego ditut LOL. Neko defensore fiziko hona da, eta bi. Eta dauzkan atakeak, residuos, puño hielo, kola veneno eta poaz toxika zatzu bezala. Zerbait ikasteko aukera mantzin, baina ez nuen ikasi, porketzen bat ere honata, erasoa. Pikiri danza kaos erakutsi diot, beste atakea pikotazon partez danza kaos, hau aurrekoan erakutsi nion. Bai, hori aurrekoan erakutsi nion. Eta ustet honek ikisizula atake furia. Bai, ze hiru atake hau ezazkien, eta zazpiarren maiara igutzen atakien furia ikasizun. Eta besterik gabe, aurrera jarrituko dugu. Zein daukat lehenko LOL jarrita bat. Behiratu gerdetena, segundo batean, mugikorra hartuko. Mugikorreko aplikazio batean behiratzen dut Pokemonan informazioa eta zen. Eta gimnazio honen, lehenengo gimnazioan maila zenbat izango da. Orduan. 14 da, bale. 14 mailaz ezin ez pasau. Gimnazioan. 14 mailatik pasatzen naiz, 14ak balio du. Gimnazio horretan Pokemona ezingo nuke erabili. Hori random lokaren arauetako bat. Bale, goiko ruta honetara. Suposatzen dut hemen hasiko jala ja borrokak. Bai. Ea ba. Lehenengo aldiz, lehenengo borroka hola, zera dena, jokaren partekoa. Hau da ez dena, asirak zure rivalanen aurka. Joven Richie, zer hontzen dugu? Burmi. Bale. Txoen, Burmi hau, belarten ardetze zanan, aurrekoa da. Usted bait. Ez bitxo da. Bai. Aurreko ertetze zanan belarretakoan zea, bitxo aldima da. Eganariak. Zumendi aterakoet. Deskarga oso una habilitatea. Imagen. Krituka. Vale, puño fuego batek akatu da. Zumendi ondo zaitzen maet, izuerre Pokemon hona izatezke. Ze deskarga pasiba da oso indartsua. Vale, sortzearen mailara, Zumendi. Baina abiaduraz ez da baten emakala, Neko azkarra, orduan, abiaduraz azkarra izatea gehi deskargak egiten duen
hobekuntza horrekin bastante ondo torrelizke. Bale? Horrengo borroka... Ja. Ez dakit beste herrira, gimnasio hongo den herrira iritsi aurretik. Egongo da zeharik. Esango dut. Gimnasiorik egongo den. Zuzena errazi. Puas tóxicas Pokémon asko dominago komen dira. Vale, poseido inda, perfecto. Vale, Potus Electrocañón bastante indartsoa. Residuos, da. Vale. Egun eta lau, sortzira egokoa zeuren dizki. Bai. Sortzira... Abia horaz da nahiko motela, baina bueno, bestela nahiko... Defentsa espeziala igual ezain beste, baina defentsa bastante ondo dauko, eta atake espeziala ere bai. Hondon... Hau txakurra zen baino. Zertzen, sua siniestro, Hondon? Bai, sinestro sua. Honek ez dio super efektiboa egiten. Piki aterakot. Maila handiena eta azkarragoa da, piki. Izen beharko luke. Bai, azkarragoa da, seguro. Pajara osaden. Ba, ez, bera azkarragoa da. Ah, bale, bez. Prioritate... Preferentzialeko zer. Atakea zan, arro. Prioritate duen atakea zan. Horregatik lehenago izan. Bale. Nere burua ere nineoteo, baina pajara oso indartzoa da. Zazken finean, 120ko indarrauka bider ez daba 180koa bihurtzen da. Barbaritatea. Bale, 10. mailara. Beste borroka bat. Suposatzen dut herria ez dela urrena gertuko. Aber gaur lehenengo gimnasia egiteko denbora ematen dira. Joven Xia. Magmortar. Vale, sua. Onda egin produzio potentea da. Ezitzar dira. Akatu. Arraun 13 puntu. LOL behatzigarren mailara. Vale, oin zumendi aterakot. Zumendi jarko lehenengo postua. Borroka salvajea. Ez de borrokatuko ze ez dauka eraso efektiborik bere aurka. Bia, deskarga,
Vale. Ze objektu den. Vale, pozioa. Leon da. Vale. Doio Pokémon behar txarra besta juruzi. Vale, ustet aurreko herrian objektu bat ahaztu zaitela. Ze ustet behiratu inula eta ez nula hartu ze zean nahi nulako, zango dut. Zuen aurrean hartzea. Segundu batean jungo naiz. Bai, hau zen objektua. Arrantza ezin deuren. Superpozioa, bale, oso ondo. Oso ondo tortzen da superpozioak eta... Puño fuego batek akatu behar. Xamaiak irazi, zea, amala baldin bada... Zea, gimnazioa eta hendik sortzien bagoaz, bueno. Behatzira. Atak espeziala dauka forteagoa. Ara, beste bat, salvajea. Kila bat, saltatu egin gota. Bueno. Ataque furia igual. Sendatzeko. Zer da? Dojo Pokémon. Vale, legatza. Vale, paketea. Bez, mapa esan nizuen. Vale, beste mapa niretzat. Erapirita. Vale, hemen ez dago orduan. Zea. Gimnasio. Eta gugin borroka entzen zabizura. Vale, ba borroka ingot maia zilotzen zutuko. Aber, eskolar jakin zertatzen diten Zangus. Hau izotza zen, ez? Uste da ez? Ez nago seguru baina. Ez normala da. Lluvia egin egot. Fair. Beso amoroso. Fracasada. Arce, puño mareo.
Beste behin zaitu ez. Eske... Aldatu egin bako gomonez. Piti aterakot. A ver, ez nahi konfunditzen favorez. Are txorro. Vale, katu ende, perfecto. Gaina kritikoa. Vale, zumendi... Amarrera. Ya así estadística bastante irabazte. Anillo egin dio. Enez gogoratzen oso da anillo egin dio zer. Ondo derrotamos. Va a haber hombre, giro fuego ez dut ibiliko lluvia egin eukita, ze... Ez que honek atakatu iten dut gainera... Zea, harrapatuta geratzen da. Eta hau da harrapatuta geratzeko bakarrik. Eta prezizioa berdina aukate. Giro fuego alperrikako hau. Anio inio ondo torreleike momentu baten berbaet bai alabai Pokemon bat lehenengo atakatzea. Vale, sendatu ingonez eta albokoan kontraborroka gonez. Ze uste tamen, bi hauek irabazitakoan zerbait emate zizuela, objekturen bat emate zizuen, o MT bat, edo horrelako zerbait gazen, ez egoratzen. Ai, ze atera gernu. Lolo atera gernu. Lehenengo bezala. Behatzi gara maian dagoetan. Esperientzia pixkat banatzen juteko. Eskola da Zeldik. Hitmonchan, bale. Bale, behak atak espeziala auka gordo gutxiago. Aero txorro bat eta egan ego. Ze super efikazak gehi. Bere parte txarra espeziala da, defensa espeziala. Kontuz honek asko duzu. Aero txorro ni azkarra naiz, super efektiba da eta atake fuertea da. Hilda honbarko. Baina lau nivelatatzen zen. Vale. Punto. Amaikara. Hau izan da. Spawnek, no. MT bat. MT hamar. Vale. Ea, CMT eman diguten. Rafa. Ikasi izakean norbaitek. Atake espaziala egotzeko. Bitik ikisi ezake. Atake espeziala asko egotzeko. Ez dakiten hemen
behin bakarrik erabili daitezkeen emeteak, edo behin baina gehiagotan. Uste tipo horrek esan ditela. Vale, behin bakarrik erabili daiteke. Orduan gorde ingoet. Geroago uste sartu zutela, generazio berriagoetan sartu zutela, behin baina gehiagotan erabili izatea. Vale, ez importa. Pokeo bat dauzkat. Hiru izan dizkit. Hemen dago bestea. Azkena non zegoen? Ez, gogoratzen. Hor ruta berri bat dago. Hemen ezkerekin jendeak nintzen bat objeturen bat ematea. Vale, garra rápida. Garra rápida. Pokemon motel bati. Zumedi da piki nahiko azkarraria, loli eman gehiat. Azkeneko paiatzua? Zera pokerreloj ezea. Bai. Danari bai ematea da. Bale, ikusi dute sortutan nahi nahi zen grabatzen. Bale, orduan. Behiratzen atena da non dikjun berdean zehamen ruta bat baina gehiago dauzkat. Hame gaude, Ciudad Jubileo. Ciudad Canales, junbergea, Ciudad Piritara, eskuinea junbergea. Orduan, ezkerren, ez dakit pasatzea aldetan, baina behiratuko Arrantzalean. Vale, kaina daukat. No. Ez izatio? Guretan horretak. Ea. Rutako lehenengo Pokemona, Artzimotakoa da. Zait, atire ustetzen Pokemon. Baina, bueno. Atake furia ingoiot eta eaz duen alkatzen. Bat. Bi. Hiru.
bosgarrena ez egin. Kakizan. Kasualidadea, inoiz ez ditu boste egiten eta... Bingoan boste egiten. Ba, pena handia ez ditu ematen ez da Pokemon oso. Ja, ba, maika garren nivelera. Bueno, ruta hontan ja gehiago ezin dugu arropatu. Vale, ba, legatzen aurka borroka. Ea, Articuno hartuko tezu. Ointxe ikusiko dugu. Vale, bi Pokemon dauzka. Saka. Kroagun, vale. Hau ez da. Hau da harrapatuta daukana bestia. Azkeneko Pokemona da aterakona. Bi dauzka bestia da. Articuno edo bestela Hitmonchan o Hitmonlee, ez apartzen bitako azan. Kroagunk zertzen pozoina gura. Ez pozoina borroka. Piti aterakot. Ze Articuno ontzaten nahi beteuki... Kontuz, porque aterkea amaikak entzei bizitza. Ez. Momentozen sismiko etzan zure zen arabera, mailean arabera entzei zure. Betotzen nuke. Borroka da aerotxorro batekin akatu behar nuke. Claro, nahet sumendik osasunez guztiziotea zean kontra borroken behar behar. Bera atera behar behar, Articuno aurka. Inteligentzia artifizialaz bat onto Articuno hartuko zuen. Honi guziko dugu. Ea. Ba, tontoa izan zen. Articuno zaukan aukeratzea eta... Mantendu ite, ba behira, piki dela de puta madre etorko zaigu beti. Honen aurka. Bera, lasaitasun hori daukate. Articuno entzat ez duela izan. Patada salva. Vale, bueno, aerotxorro batekin pozioa ez gai ematen, akatu berko nuke. Ba. Bueno, honek esperientzia pila emango dit. Arrenda irutan puntu. Nivelezio gara, bai, amabira. Beste Pokemon bat jarra batu behar daukatze, 12 gaude, 14 da maksimoa. Vale. Azkar gongo behar, zendatu. Eta bi ruta euskatela usteta harrapatzeko. Oain ongian ruta. Eta bestia. Lol jartzen da. Ea barrutako lehenko Pokemona zein den. Ez digarazian diri egin. Ez dakit generazionetan ada bazeon. Ez da beldurra matik golpeatekin akaten dut.
esat ikusten, Prezioz, 75 euro. 50 euro. Ka, 50 gehi 25. 75 dago. Eta adari pozoinak superefektibite da, así que pozoinakin ezin dut eraso. 75 euro. Puño hielo batengo jot. Espero sakatzea. Puño marano. Vale. Defensore fisikoa naiz, nik kondo aguantatzen. Ez dakit ja ada sartuta zen generazioan. Ez ez zan, oke? Eta normala izango da lau hilik. Perforador. Hiru. Ja. Una patada. Vale, usted lau atakek ere gutzitula. Mega patada, perforador, puño mareo eta conversión. Agarrarte bai. Vale. Ez normala da. Arrazional, no, momendik. Ada etzen sartuta. Izena garria da. Furbi. Ez un Pokémon artean gara. Ez bagen artetzen. Vale, bueno, ba, goiko zean harrapatuko deu. Goiko rutan harrapatuko deu. Eta hor utziko du kapitulo. No, Pokémon azten behitu. Polvo escudo anula efectos secundarios de los ataques sufridos. Adibidez, ni zer dakit. Txispazo bat sartzen mediate ezin diatela paralizatu. Audaz. Puño mareo. Ez da hogezki tamar. Ostia. Ezkara perforadora ez ziten asmatu. Mega patada. Ondo da, mega patada hori. Estaba izan da, eundalgoi bider gehi irurogoi, eundalaroiko potentzia. Mekarrik hori 75 probabilitatea aukala jozeko, baina bueno, momentun baterako bali dit. Beste ruta bat, ez? Espera. Berreunda lau, berreunda hiru, berreunda zortzi. Kainaki, harrapatuko. Ez dago ezer ikusik, udetako ateako zea. Baina bueno. Piskate aldatzea. Venga. Sus, ez gustatzen hartatzea. Vale, bada. Kamara azkaren jarriet jakiteko bat daun.
tokiz aldatuta. Vale, ba. Rutako lehenengo Pokemona, a ver zein dan. Rampardos. Bueno, Cráneos. Ez da bat ere fumatxara, Dakite bastante tankia dala. O tankia ez dakit, baina atakia barbaria da. Exageratua. Ez da bat ere tankia, baina atakia exageratua dura. Bat evoluzioa. Vale, arroka motakoa. Zerrekin jetxizak eta bizitza. Vale, pozoinak. Erretia egiten dio, baina neire kendu dit. Arrezibio zen behar, kontuz ze atake haukan. Aian izan berra. Reservan izan izan. Se bolsa, Pokébola. Cabezazo. Vale. Ona da tanke, zean naizera tanke fizikoa naizera Pokémon honekin da orduan. Segurenik arroka motako atakerik ez dut, ez dela arrokako egin zian. Vale. Ez dut izan jarraz bezike. Pokémon cabeza, bakit. Vale, bazidan, daukau, agarri zindolatera. Naturaleza rara. Harri ikusi zakera. Zamen ez zaita zartzen. Behiratu behar ditut egin naturalezak zer dian ona, baina zan nuke hau atakean ona altera dala, zean magos teukitzeko, absorbe agua, recupera PS al recibir ataques de tipo agua. Hostia. Baina absorber agua zeiten du. Directamente uretako atakeak ez dutela balio eta baina osasuna recuperatzezuna hori ala baldin bada, uretako Pokémonan aurkau deskojonoa da, ze uretako Pokémonak urekin erasotuko diate. Eta ezin badiate minik egin, debilitate hori kendu egiten diate guztiz. Arwatera Shore. Bai. Ez dit... Uztet ez ditela urak ezin dit afektatu. Eta gainera... bizitza maksimoaren laurdena zenbatzen dut. Rotísimo. Vale, cabezazo. Vale, oso ondo da. Roca afilada, jo. Oso ondo. Niko, zea honakin aterazek. Niko habilitate honakin. Eta bere pasiba hori... Osea, uretako Pokémonak ezin diate atakatu. Uretako atakeekin bintzat. Hala, super efektiboa inbertziatenak.
Minik ez diate ingo, eta gainera sendatu ingo nago. Ondo behituko eta pasiba hori, baina nigola ulertzen dut. Bale, ez da hogeizki. Urrungo kapitulako lautik 8. maila joko ditut hauek, bi hauek. Eta... torla gehatzen da. Eta horre urrungo kapitulan ja gimnazioa lezkeun, lehenengo gimnazioa, eta medaia lortzen du. Eta bueno, hau izan da guztia, espero zuen guztu gehizatea, eta urrungo kapitulan ikusiko ja. Ale, aio.